neure ekintzak egin duazenan damurik esteka, osea, eta sentitzenaz, hor da bezala, egin duazen lanen atzenien guk sortu izan duguzen ekintzak hor da bezala eta funtzionetan da bela. Bai baserri mailan da bai udaletxe mailan da danien, osea, izan garela hori beti ekintzaileek zerbait lortzeko. Eta ni horrek izten nagoen. Bueno, bastakit, jauken duen gurasuen aldetik transmitidu oskoen irrika hori, inkietude hori, beti esatozkoen gerrarik ez, gerrarik ez. Baina aldi berien oso zabalik jozkoen berba, ez? Eta, bueno, horrek izten dauk oso bat, eta azkenien norberen inkietudiek eta bizitzan hori, joten zara, egin doguz, gauza batzuk igual ondo, beste batzuk igual ezain ondo, baina bizitza dan moruen ez. Eta, bueno, batzutan frustrazio epe okein izan doguz. Hombre, por supuesto. Eta, bueno, beste bari, asko erakutsi euskule, bizitzak.